Niretzako plazer bat da berriro ere klub honetan egotea eta berriro ere itsasoko kirol edo belaren munduan ekimen garrantzizko bat izango denaren aurkezpenean egotea eta Euskadiko kirolportua babeslea izatea. Eusko Jaurlaritzarentzat eta guretzat noski, emakumearen eta gizonen arteko berdintasuna bultzatzea asmo bada eta hortan dihardugu arlo guztietan. Eta kirolarenean ere bai, eta hor Euskadiko kirolportuak ahalegin berezi bat egiten ari da azkenengo urteetan helburu horretan urratsak emateko. Ikusten dut orain egitera doazen estropada hau, urrats berri bat, urrats importante bat, aurrera pauso importante bat izango dela bide horretan, eta horregatik pozik nago hemen egoteaz.